guztion artean daukagun pulamentu eskasa banatuta, saiatzen gara ala moduan superbibentzia ziurtatzen, ezta? Orduan, esperimento horiek ere egitea tokatzen zaigu. Orduan, hor eguerdi partekoa eta gaueko batzuk mantenduz gero, aber zelan atartzen zen hau. Basauriar askok dakiten bezala, garai bateko jendetza, gaur bertan bildu ere ez da egiten zonaldean, ez da, betiko ibilaldia izan den horretan. Baina, aurten planteatu ditugun txerrilloak aurrera atara ditugu, ondo pasatu dugu, batzuk erdi atletiko mantentzen saiatzen gara, beste batzuek txalotuko gaituzte eta horrekiko formatzen gara. Egu ari bagara bilaketa lanetan oso torpeak gara, orduan aipatu dugu pulamentu eskasak ez gaitu lagunduko, ezta? Orduan, datorren urtean nork jakingo, ezta? Ze montre izango garen kapasak antolatzeko edo ez antolatzeko. Izan liteke ideia ona 40. urteurnerako euskeraz ere ateratzea eta biktima guztiei barkamena eskatzeko, ezta? Erronka handiak ditugu euskararen inguruan, 0 punto teknikotik, kontuz, aurten egin dugu pankarta bat, normalean bezperan ipintzen duguna, jaiak hasteko bezperan, Mr. Barman eta egiten dugun egunean, eta euskeraz ere jarri dugu leloa, pankartan, orduan, behitu, humanitateak aurrera pauso hori ikusi du. ¡Estoy grabando! ¡Os estoy grabando! Datorren urtekoa ezin dugu bezperan prestatzen hasi, así que agian gure buruari sorpresa eman eta laster batean hasten gara martxan brainstorming handi bat egiten.